Bai, bueno, esan bezala ni lehenetakoa izan nintzen ez filmatzen, ba nolabait unibertso guztia neukan hautatzeko, ez? Eta hautatu nuen gai bat, gero pentsatzen duzu hori, ez duzu pentsatzen momentuan aurretik, baina lehenago ere askotan atera dena nire lanetan, eta da, emakumearen papela gatazka egoeran edo gerla egoeran, ez? Inuen itxasaren alaba baten historia kontatzen zuena, Sagarren denboran bikotekidearena, Saturraneko emakumeen kartzelari buruz egin nuen filma bat, presoi buruzko filman neska gazte baten historia kontatu nuen, eta hontan ere, gudari baten amaren historia kontatu nahi izan dut. Deslokalizatu edo ez da Josebaren historia, beste garai bateko gerla bada, Lehen Mundu Gerlan kokatu dut Baigorrin, eta baina azkenean niretzako egin dut hori, azkenean edozein gerlatako edozein amaren historia izan zitekeelako, ez. Baduka Gabriel Arestik, ez, poema bat, azten dira, etarren amek asko sufritzen dute, ez. Eta, bueno, pixkat hori neukan gogoan, eta gero nik irakurri dudan bezala Josebaren zera hori, beti pentsatu dut, Josebaren literatura, beti pentsatu dut amaren, edo beti sentitu dut oso presente amaren figura hori, ez. Semea urrun daukan amaren problema edo bizipenak, edo sentimenak. Eta hola se egin dut.